Zeuk aukeratu nola mugitu. Deskargatu Mobi Euskadi aplikazio berria. Eta eguneroko joan etorriak antolatzeko behar duzun informazio guztia aurkituko duzu. Edo nola mugitzen zarela ere, deskargatu Mobi Euskadi. Eusko Jaurlaritza. Hau bai bizi, superbotereak! Buruan kolpe bat hartu du eta orain uste du Superklaus dela. Superklau! Gabonak neureak dira! Barkatu, gabonak salbatu nahian gabiltza. Ireki ditu ateak 59. Durangoko azokak abenduaren 8 arte letra, zirudiz, doinuz, keinuz, besarkadaz, zirriz eta elkarrizketaz beteko ditu Landako eta kulturaren plazaren gainerako espazio guztiak. Urtero bezala, 2024an ere ikasle goizarekin ekin dio euskal literatura eta musikaren ekimen honek gaztetxoenek gabonetako erregaluak aukeratzeko edo euren artista gustukoenak ezagutzeko aprobetxatu dute. Ekitaldiz beteriko 4 egun dira aurretik Landako gunean. Frantzian kargutik kendu dute Michel Barnier lehen ministroa, agurrera irten zen atzo Parisko Asanblada Nazionalean Fronte Popular berriak aurkezturiko zentsura mozioa. Guztira aldeko 311 bozka lortu zituen mozioak Marine Le Pen ultraeskuindarraren alderdiarenak barne. Egoera honek agertoki politiko zaurgarria sortu du ezinbestekoan Frantzian eta Emmanuel Macron presidenteak lehen ministro berri bat topatu beharko du. Abenduan zehar aurre ikusten den mobilizazio soka luzeari lehen kate begia eman diote funtzio publikoko langileek gaur abenduaren 5 deituriko grebaren bidez. Michel Barnier lehen ministroak dimisioa ematera behartua izan aitzin deitua zen, hain zuzen bere politikak salatzeko helburua zuen protesta eguna. Barnierrek aurkeztutako 2025ko aurrekontu egitasmoak funtzio publikoan 1.200 milioi euro murriztea aurre ikusten du. Intersindikalak bere aldetik kontrako norabidean doazen neurriak galdetzen ditu. Moriarty produkzioak ekoiztetxeak, Aitor Arregi, Jon Garaño eta Jose Mari Goenaga zinemagile osatutakoak jasoko du 2025ko urrezko danborra. Handia, La Trinchera Infinita eta Loreak film sarituen egile dira Arregi, Garaño eta Goenaga eta karteldegian dute oraindik euren azken lana. Marko urte hasieran estreinatu zuten arrakasta handiz euren lehen telesaila izan dena Cristobal Valenciaga Getariko jostun ezagunaren bizitzari buruzkoa. Arratsaldeon eta ongi etorri guztioi, goizeko 10:00 ireki ditu ateak Durangoko azokaren 59. edizioak. Ia 1000 nobedade, 100 sortzaile bertatik bertara, milaka disko, liburu, film, aldizkari eta 200 jarduera baino gehiago aurkituko dituzte. Gaur eta igandera bitartean bertaratzen direnek aurten topaguneraren 59. edizioan. Landako gunean dugu Xabi Alo berri emailea. Kaixo, Xabi! Arratsaldeon Irati. Arratsaldeon, Xabi, zer modu zaudete? Hementxe, azokako lehenengo egunean, eta azokatik esan digute gaurkoan 1300 ikasle etorri direla Euskal Herri osotik, eta hain zuzen ere 50 ikastetxetik gorako ikasleak etorri dira. Ez dakit 1300 horiek Zuneri gerturatu zaizkion, saiatuko gara berarengana hurbiltzen, hemen okupatuta ikusten dugu, sartuko gara. Zune, arratsaldeon. Arratsaldeon. Oso ondo, egia esan, bai, oraindik amaitu gabe, baina egia esan asko pozik erantzunekin. Bai, egia esan, bai. Oraindik aizezkitu hurbiltzen, baina goize izan da, pasa. Diska berria aurkezten zabiz, nolako harrera izaten ari da? Oso ona, egia esan espero baino asko zobea, pila bat ari gara saltzen da, eskertzen da babes hori, bai. Zune utxiko zaitugu sinatzen, kola egin da alaka. Bai. Hori Irati hemen Zuneren berroak.
Bai, Xabi, artista askorekin elkartuko zinen egunean zehar, oraingoan zune artistarekin biltzeko aukera izan duzu, ziur ilara luze-luze izango duela, beste hainbat musikarik ere badu jada horrelako ilara, ez da? Gogoan dugu beste urte batzutan adibidez, nola bendetako abeslari ohiarekin gertatzen den bezala, kolak nahiko ohikoak direla Durangoko azokan? Hori da, eta goizetik egon dira ilarak, esan dugunez, 1300 gazte etorri dira, ilarak sortu dira. TS-zetaken zune bertan, ilara handiak sortu dira, eta fansak lortu dute euren sinadura eta argazkia. Xabi, nola laburtuko zenuke gaurko eguna? Goizetik olatua esan genezake etorri dela, gero barealdia, oin nahiko bare dagoelako landako gune hau, ia bihar jendetza espero da, jaieguna ere baita, eta jendetza espero da, hemen Durangoan. Aurrez esan bezala, Maika Telebista azokako egun guztietan lanean izango da, biharko eguna aipatu berri duzula, zer asmo duzue? Bihar Irun Rajano lankida izango da azokaren berri zuen ganatzen, baina holan aipatzearen gazte estan antolatu du Durangoko azokak, eta ekitaldi edo egitarau propioa antolatu du azokak, eta gauerako kontzertuak ere iragarri dituzte, landako guneko kartako estenatokia. Bihar izango dugu orduan berri gehiago gurean ere Maika Telebistan, mila esker Xabi, eta ongi amaitu eguna. Berdin. Ikasle goiza aipatu berri du Xabi Alok, ikus dezagun azokaren hasiera. Adi. Etorri naiz institutuarekin egiteko galdetegi bat eta ikusteko postuak. Etorri eskolatik, Durangoko azoka ikustea. Etorri gara klasigaz eta liburuak erosteko edo diska bat. Ez gaur klasearekin etorri gara ona eta proiektu batekin behar dugu. Gure abeslari gustokoenak ikustera txapelpun. Euskarazko liburuak ikusi alizateko eta baten bat gustoko izan ez gero erosteko. Gauzak erostera eta lan bat egitera. Ikusteko, irakurtzeko pizkatxo bat, jendea ezagutzera. Apurrat azoka ezagutzera eta hori. Nik tailer bat zeman behar dut eta erosketa pizka bat egitera. Nik lagundu dut Durangora eta itzuli bat egitera eta erosketa batzu egitera hori da. Ikastolarekin gatoz Durangora, ikustera ia zenbat jente dauen eta abeslariak ikustera. Gustoko ditugun artistak ikustera eta haiekin hitz egitera. Peio Reparazen firma lortzeko. Peio ikustea. Hau sustatzeko, euskara sustatzeko eta euskara gehiago ikustea hemendik. Gatera gauzak ikusi eta nahi badago liburuak erosi. Ikusi dugu kantante famatu asko eta ondo gaude pasatzen egiten. Kainakakin atea dugu. Ez dakite hemen dagoen Joseba Sarrien handia. Entol Sarmento.
gure artean lagunekin. Bueno, bai, poltsa bat erosi dugu. Odin ez dakigu da, itzentzako eta emantzako Parise bilatzen etorri gara. Oso garestia dena hemen. Bai. Oso oraindik ez dugu erosi, orain etorri garelako, oso goiz da oraindik. Oraindik ez ikusten ari gara. Dut ja liburu bat. Dakate nahi dute erosi iriska bat, gatik gurena edo. Albina Starduzten albuma, zer gehiago Jule Goikoetxearen liburua, Zelin Munolekatea duen Frantsesko Kalko Okerren liburua, eta ez dakit, zer gehiago erosi dut. Nik momentuko ez dut deus erosi, itzuli bat egiten ari niz, eta ileja animatzen hasiko delarik erosketak eginen ditut. Segurazki kamiseta, sudadera edo hori. Ja erosi, da ja firma baino behar jaetik nator berriz. Ez dugu ekarri hainbat dirurik. Gaurtik igandera bitarte 953 nobedade eta 200 ekitaldi inguru eskainiko ditu Durangoko azokak. Landako gunean izan da Xabi Alo berria emailea ikusi duzuen bezala, Bizkaiko Foru Aldundiarekin izateko aukera izan du. Hobeto esan da, Bizkaiko Foru Aldundiaren estandean, entzun. Asko dira Durangoko azokan salgai dauden produktuak, horien artean Bizkaiko Foru Aldundiak eta Bizkaiko museoek salgai jartzen dituzten argitalpena. Foru Aldundiak ez dakizuen, baina urtero argitaratzen ditu hainbat liburu eta gainera hainbat motatakoak. Bai, historia, natura, denetari. Begiratzen baldin baduzu herrien monografiak edo historia, iaia 80 edo gehiago daude, hoiekin bakarrik dauzkogu pilo, baina gero denetari da, eta oso interesgarria, niretzat bentsat. Argitalpenak aukera bikainak dira, Bizkaiko kultura, historia eta paisaia aberatsak ezagutarazteko. Ekarri ditugu erraldoien liburua, Mari Zurbanorena, eta gero daukagu tranbiarena, Arratiako tranbiarena, hori ere oso ondo saldu da, eta gero beste bat Marquesa de Mestraien. Nik uste dut Foru Aldundiak egiten dituen argitalpenak ezaguraztea, ze jendeak ez daki, askotan ikusten dozu hainbat lekutan Foru Aldundiak eginiko gauzak, baina zuk igual agian ez dakizu benetan egiten duela. Egun argitalpen baino gehiago dauzka Bizkaiko Foru Aldundiak, 73 aldiz Bizkaiko museoek, eta horietatik 15 nobedadeak dira. 73 bat argitalpen erakusten doguz eta erosileike bertan, eta horretatik aurten 15 barrikuntza edo nobedadeak direnak. Hemen aipagarriena dela era guztietako argitalpena daukaguzela batzuk, adibidez Plazentzia Butroiko museotik eurek argitaltzen dabezen aldizkari bat daukagu, edo beste batzuk askoz bez sakontasun gehiagogaz lotutako argitalpenak. Eta gero daukagu gauza harinagoak edo, adibidez, Itsas Museumetik, atletiken ospakizunen inguruko gabarraren argitalpen bat. Argitalpen horien artean historia, kultura, folklorea eta historia argazkiak gaude, eta honako helburu hauek dituzte. Helburua beti da bakarra, da daukagun ondare aberatsa eta anitza, jentearen gana zabaldu. Gaurko egun batean gaztei, eta beste egun guztietan, beste erabateko edozen pertsonei. Durangoko azokan egongo dira salgai, abenduaren 8 arte, Bizkaiko Foru Aldundiaren eta Bizkaiko museoen estanetan. Ehunka sortzaile izango dira Landako gunean, esaterako umentzako gauzez beterik USB-a sortu du Inigok txapelpunkeko abeslariak, entzun. Ikasle hon eguna gaur zen nolako esperientzia izaten da, zuontzako? Superondo, ganera nik aurten referentzia kaleratu dutena da USB bat umeentzako gauza beterik, ez hau da 3 audio-punt musikatu, 11 bideoklip, 11 kantu, margotzeko bai marrazkiak, eta orduan superposik. Eta hemen argazkiak ateratzen umeakaz, sinatzen, beraiet da bizi oso posik bebai, lanak egiten euren eskola eta ikastolan bialtzen dutzie kontixu elkarrizketak eta eitzen ze, endo daz pio bat elkarrizketa eurentzako eta superposik. Ondo. Esan bezala Maika lantaldea Durangoko azokan izango da egun hauetan, musika zuzenean saioko Koldo Otamendi Kojo lankidearekin izan da Xabi Alo, entzun esandakoari.
asko dira azokan salgai jartzen duten pertsonak, horietako bat musika zuzenean, Koldo Otamendi gure lankidea, hemen daukagu. Koldo Otamendi, eguardion. Eguardion. Ze moduz, zelan doa azoka? Ondo, gaur lehenengo eguna, gazteak etorri dira ikastetxetatik, hurrengo urtetan hemen publikoa izango direnak, erosleak izango direnak azokara, eta ondo dago ezagutzeko pixkat zer dagoen, eta zer topatuko duten. Izan dugu musika zuzenean ez dana, ze eskintzen duzu, ze jarri duzu salgai? Musika zuzenean estandean jartzen ditugu autoko izpin bidez jaratzen diren diskoak, dira guztiak 2024 honetan argitaratuak, eta autoko izpen bidez. Azoka itxaso zabala da, gehien badago pentsatuta diskoetxe handi eta argitaletxe entzako, eta orduan talde txikia direnak ez dut erron errez hemen egotea, eta zentu hortan musika zuzen elkartetik egin dugun saiakera, egin genuen aukera da toki bat hartzea, disko guztioi biltzeko, eta esan bezala 76 disko ekarritu aurten. Eta ze asmoa aurtengo azokan? Gure asmoa hemen egotea da, eta aukera ematea taldei egotea. Salmenta kopuruak alde batera utzita, guretzako garrantzitsua da talde hauek eman egotea, eta bide batez, topaleku honetan egon, beste jende batekin tartekatu denbora, eta trabeska batzuk hartu, eta pixka bat, gozatu hemengo egunak. Koldo, ondo pasa azokan, aldozunean behintzat, eta eukiko dugu elkarren berri. Eskerrik asko zuei. Koldo Otamendi musika zuzenean saioko aurkeztuak ere hartu du 11 mikroa gaurko albistegirako, hainbat musikari elkarrizketatzeko aukera izan du gaurkoan. Adi. Hemen gaude Durangoko azokan eta gurekin Azkaiter Pelos taldeko Jon eta Bitor ditugu, bereiek ere disko berri atera dute, zer topa dezagu bertan? Nik uste dut Azkaiter Pelos Unai Azkarateren bizitzako pasarte batzuk, ez? Bera noiz hasi izan, eta gero nik uste dut amodiozko konturen bat badagoela hor tartian sartuta, eta gero pare bat abesti nik uste dut garai hauetan importantia den kontu bat, hau da, nola zaren, zer nolakoa zaren, zer desberdintzen dizun, horrek berdin duela, zu aurrera eta bosta xola besteak, hori da. Zenbat kantu ditu diskoak eta nahi izena du? Azkaiter Pelosen diska berrixak, izena duka batera egan, eta dauzka 8 kanta. Da disko nahiko motza, baina pixkat danetik aurki dezakegu, eta ezin da zehaztu, musika genero bat pixka dau danetik, gehien bat rocka eta bluesa joten du, baina gero funk estiloko kantu bat badago, eta hola, pixka danetik daukogu. Esan daiteke, Azkaiter Pelos diskoak disko ikusteko leku hoena zuzenokak direla, ez? Bai, baina hor nik uste dut, bakoitza pixkat desparpajo hori kentzen dugula eta zuzenian askoz beto funtzionatzen dugu, bai. Gero dakau kriston suertia, zetano irakasleak orduan oso ondo ulertzen gaz. Hortaz, bakigu pixkat momentu horrek kontrolatzen, bai. Hoxe hemen, musika zuzenean estandean, Azkaiter Pelosen disko berria. Musika zuzenean estandean ere, Maialen Ibarraren disko berria daukagu, esku artean du eta hause bere debutekoa da, ez? Hori da, bai, lehenengo EPA. Zer topatu dezakegu bertan? 6 abesti osatuta dau, eta da pizkat popero, pizkat pop rock, dekodaz influentzia asko, así que pizkat hortik murgiltzen da. Nire egia zuen Espainetan izena du diskoa, aipatu duzu pop rock giroetan datorrela, noiz grabatu duzu diskoa eta non? Diskoa grabatu zen pasaden urtean Nafarroan The Blue Studio zen, Mondei izan da Martin bere diskosoaren produktorea, eta izan zen, grabatu gendun pasaden urteko udan, eta kaleratu da hori, maiatzean, aurtengo maiatzean. Esan dezakegu diseinu derrean datorrela jantzita, ez? Bai, pentsatu pizkat abestiak nivel, bastante ona zutela, ja pizkat inguruko abe bai esan barzala landua, eta, hau da, emaitza azkenan. Imaginatzen du, zure hurrengo asmoak izango dira disko hau zuzenen aurkeztea, ez? Nondik nora ibiliko zara, edo ze asmo daukazu zuzenekoi dagokienean? Bai, ibili gara ja kontzerturen baten zuzenekoetan, eta bagabizia EPA aurkezten zuzenekoetan, eta hurrengoa justo oin gaztean maketa lehiaketan aurkeztu gara, hasi que ia zer pasatzen da horregaz. Hoxe hemen, musika zuzenean estandean, Maialen Ibarraren disko berria.
Besterik ez oraingoz, behintzat, landako gunetik Plateruenara goaz, Ahotseneara zehazki, izan ere kontzertua hasi baitu Ahozakil Connection taldeak, entzun dezagun. Aintzina pixka, bada, mundu bat gure artean, ostia. Ondoko kantua. Maite haut gorotoa. Maite haut gorotoa. Galdu duena, atxeman baituk. Maite haut gorotoa. Kanporatzeko, bizkatoi etxekotua. Maite haut gorotoa.
astapitoa jantzen den ber enemia da itoa denendako airerik ez hura baian alfabetoa maite hau gorotoa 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 maite hau gorotoa. Hostia. Ondoko kantua, gure lehen biziko kantua zena. Kixulabe, Gure atxona prez delaik. One, two, three, four! Ondokoa pixkat gehiago mugitzeko, zuen buruak bederen mugitzeko, den hau batera, luze gabe! Eta berriz biti, eta berriz biti, eta berri hau, negua suertatu zaio.
oso biti eta berriz goiti, eta berriz beite. Berriz beite. Are mugi hostia! Morai goiti, oso biti eta berriz goiti, eta berriz beite. Dosi txikitan, oskortzen naiz bestan dauak luze iraudean aitik. Nekueten noaren, eguzkiak erretzen. Abenduaren 5-tik 8-ra zatoz Euskaldendara, 28. Euskal Herriko artisautzaren azokara. Urtero bezala, euskal produktu bikainak aurkituko ditugu Durangoko merkatu plazan. Goza ezazu gure artisautzarekin daukagun urteroko hitzorduaz abenduaren 5-tik 8-ra, Durangoko Euskaldenda artisau azokan. Informazio gehiago irubebikoitza.euskaldenda.infon. Bizkaiko Foru Aldundiaren laguntzarekin. Zeuk aukeratu nola mugitu. Deskargatu Mobi Euskadi aplikazio berria. Eta eguneroko joan etorriak antolatzeko behar duzun informazio guztia aurkituko duzu. Edo nola mugitzen zarela ere, deskargatu Mobi Euskadi. Eusko Jaurlaritza.